Bueno, ni ja txaloaekin Twitchen sartzen garelako seinale, eta zuen nahi duzunean. Vale, orain arte. Goizerokoaren lehenengo orduan gaude, goizeko 10ak eta 40 minutu ditugu, eta preste, ostegunetan sustatuko lagunekin bat egiten dugu, irratibidez eta beraien Twitcheko kanalean ere. Egunon, Luxo, zer moduz? Egunon, hemen, harrapataka ibili gara konexioa segurtatzeko, arazo teknikoekin, baina uste dute antenan gaudela. Bai. Eta orduan, komentatuko ditugu aste honetako kontuak. Hori da. Bueno, albiste, hiru albistetxo aukeratu ditugu zuen webgunetikan, eta horixe komentatuko ditugu, esan bezala. Eta nondik hasiko gara? Zuk esan, zuk aukeratu dituzu, eta nik atzo mezu baten, eta nik ontzat eman. Eta... ba, eBird aplikazioa. eBird. eBird da, bale. ez dakit, ez dakit. Egia esan, lankide bat daukagu hemen, hasi zarazua, ornitologoa ere bada, eta berak ekarria da, sustatura, albiste hau. eBird, eBird.org, horixe da baliabidea, eta aplikazioa ere bai. Hau da, eBird, inglesezko bird, baina bat egin aurretik, ez? Txori elektronikoa edo la... Hori da. Eta albistea da, ze euskaraz. Hala da. Euskal Herriko txorizaleek ornitologoek erabiltzen zuten, aplikazio hau. Bueno, txorizale entzako marabila bat omen da. Eta aplikazioa esan dut, ze, bueno, webuneaz aparte, app bezala ere badago. Eta txorizale hoien artean badago alkarte bat itxasenara izena daukana, eta hoiek kontribuitu ditu erakunde edo zean nagusira, euskarazko bertsioa emanez, eta bueno, pues, sartuko gara, partekatuko dut, pantalla, utzi da. Ados, Twitch bidez ikusteko aukera. Hori da. Vale. Ez beti zentzu didaktikos zehatzen gara. Bai, abertzen dugun. Partekatu gana da sustatuko albistea eta sartu gaitezen webunera. Eta ikusiko dugun bezala, nola, konfigurazioa euskaraz daukadan, hizkuntza ere ez dute aukeratu behar. Agertze zait, eBird, aurkitu txorietarako mundu berri bat. Gehiago ikasi, klikatzen dut, bideo bat agertzen zait, bueno, bideoa ez dut uste material multimedia euskaratzea itxiarenik, baina, bueno, beste botu ibasakatu, bueno, izena emateko formulera bat agertu zait, baina, bueno, bat txoria iburuz esploratu dezagun, lurralde bat sartu, nik zer dakit, Euskal Herria gertuko. Urdaibai. Sugerentzia ona. Tarte berezia izaten dugu Urdaibaiekin. Ez du aurkitu. Ez du izen horrekin etopatu. Bueno, espezie izen bat. Aber, esan dezagun, aber bat, Euskal Herri bat, erletxori. Euskal Herria etopatzen dira, erletxori, maitzerik ez. Baina, demonio. Bida, erle txori para... Bueno, pues hemen agertzen da erle txori bat, eta, bueno, bai, bilak eta bidez eta aurkitu ditzakegu, entzun ere bai bere kantua, a ber, pasatzen da nortekan. Oso polita, bere txorratxio. Bere txorrotxi hori, eta mapan, ba, noraino ikusten den, zoom egingo dugu, ikusten da, eta, bueno, erletxori hauek, bueno, Espainian eta olare agertzen dira ikustaldiak nun izan didan, baina, justo, Europara ere iristen den txori bat, danik ikusitanago erletxoriak Nafarroan, eta ene izela txorizalea,
Eta me ikusi izango zen txori polita dan. Eta, bueno, gainako esartenak eta... Bai, eta... Bai, bai, hola da. Eta, eta uste dut, aplikazioaren bidez ez bakarrik informatzen zaela, bezik eta ikuskatzeak eta zuk zeuk ere materiala kargatzen duzula, eta papar gorria. A ber, esploratzeko kontu horretan egon behar daba modu bat iristeko urdai baira edo hotspot edo dela elakoa. Kusi, a ber, mapa baten urbiltzen nahi naiz orain, Europako Bizkaiko kostaldean behatutako espezieak eta bai ematen du gorrira ematen du badibidez bueno ba Urdaibai baino puntu gorriagoa dago Txingudi aldean okerrezpanago hurbiltzen ari naiz eta puntuak ikusten da ikuskatutako espeziea 500 gora Txingudi igual izango da muga aldean ikuskatzaile gehiago daudelako zerean baino edo agian varietate handiagoa dago Urdaibai baino ez dakit ez baina ba klikatu ezkero hemen Txingudi playa handi zenbat ikusi xehetasunak iritsi gara 300 espezie. 300 espezie ikusi dira eta begira, atzoko datakin bertakin. Bai. Ze ikusi izan da, beltxarga ikusi da iparra atea zertzetatzi. Erabiltzaileek, nan martik izeneko batek, bai, hainbeste ikusi ditu. Atzo ikusitakoen antxeta moko horri ikusi dezagun. Zetxori ote da, meira zepolita. Antxeta edo kaio moduko bat, atzo lagun batek ikusi zuena eta markatu zuena Txingudin zegoena, ez da? Bueno, País Basko ez fetxak erderaz ikusi ditugu, nahasketa batzuk badaude, baina, bueno, funtzio nagusiak eta txorien izendapenak badaude, eta bestela ba, espadago zerbait, ba, bueno, izen latinoaren bidez bilatu ezkero, ba, bueno, informatzen zara, beste iturri baten, ze izen latino daukan delako txori batek, eta hola be aurkitu daitezke. Begira. Eta, bitxia. Begira, ze atzo bertako emaitza batzuk, Euskal Herrikoak ikusita, ba, txoritxo politago ere ikusi zala. Bueno, pues, hauxe, albisteetako bat, doin jala aste batzuko omen zeuden, baina gure txiko ornitologo ere horrein txenteatu da. Eta aste honetan atera dugu sustatu horregatik. Bueno, nola esaten den, ziurrez dakigu, baina da e-bird, alaxe... Bai, eta bestela, ba, sustatura joan, eta horreindik portalako albisteetan dago, ze asteleneko gai guztu izan zela. Bueno, ba, hortxe aukera... Igual urrengo baten, uegunea baino aplikazioa azaltzera, igual aplikazio bidez beste erabilpen batzuk eukiditzakelako, nire lagun hori Asier Sarasua da, eta igual irudiz ere gonbiatuko dugu. Gaur ezintzuen, esan nion, ezintzuen, eta baina... Agordeko dugu? Hain polita da, merezi duela eta barra ematea. Bai, noski. Bueno, errepasotxo hau egin dugu, lehenengo albistea, aplikazio eta webgune bat, euskaraz dagoela. Eta, bueno, zu, Luistxo, euskaraz duzu web bilatzailea, beraz orduan zuzenean agertzen zaizu euskaraz. Baina norbaitek ez badu bilatzailea. Bueno, lehenengo gauza bilatzailea euskaraz. Navegatzailea, Explorer edo Chrome edo... Hori jarri euskaraz. Lehen hitza euskaraz esan dizagun. Lehen hitza puntu eus webgunean daude argibideak hori nola egin daiteken. Hore da. Aplikazioa hori web sartzen. Aplikazioa ere, bueno, esan dugu beste baterako guztiak gudula, baina hori ere euskaraz duta dagoena jakin badakigu. Primeran, bueno, bilatzaileak, Google. Bilatzaileak beste notizio batera sartuko gara. Google eta Microsoftek herenegun sekulako anuntzioak egin zituzten. Hemen dator bilaketa alimentsua. Eta... Titular hori bota zuten, ez da? Bai, baina nik titularra zuzendu egin nuen, sustatu nola idatzi egin nuen. Bilaketa alimentsua hemen da, diote Googlek eta Microsoftek. Baina gu gehitu dugu. Spoiler, oraindik ez. Googleek iragarri du Bard izeneko gauza bat, baina iragarri egin du, ezin da inoen ikusi. Presentazio bat egin zuen beren zuzendari nagusiak, eta gehiago da beste batzuk aurreratu itzaizkiolako honetan. Eta aurreratu zaiona da Microsoft.
Microsoftek dauka bilatzaile bat ez duena inok erabiltzen. Hemen jente guztiak erabiltzen dugu Google. Baina estatu batuetan eta mundu mailan akaso toki batzuetan erabilpen minoritario, baina esanguratsu bat badauka Bing izeneko bilatzaileak, bing.com. Eta bing.com horretan chat GPT izeneko azken hilabetetan eta modan jarri da horretaz ere jardun genuen hemen adimen artifizialarekin sortzen dan testu kontu makina hori, bai. Horrekin aberastu nahi omen dute. Eta Microsofteko zuzendariak ere prentza aurreko bat eman zuen eta aurkeztu du. Eta bueno, izatez Bingera sartzen baldin bagara, eta sartuko sartuko naiz eta erakutsiko dizuet a ber, partekatuko dut berriro ere. Bai, ze batzuk pentsatzen dugu Google bakarrik dagoela munduan. Bueno, nik ere ez dut sekula sartzen, baina ezagutu Bing berria, galdetu nahi duzuna, orduan, ja bilaketa leioa baino gehiago da kaja bat nun suposatzen da zerbait sartu dezakezula, ezta? Eta Bing berria aurkeztu dugu eta adibide batzu, baina adibideak galdetu nahi duzuna honi buruz eta baina adibide batzu daude ingelesez eta gero beste toki batzen nik aurkitu ditut hola, berak idatz, galdetzen duzu zerbait ustez ingelesez eta erakusten dizu ba, parrafada bat, esplikatu iten dizu. Eta ustez euskeraz ere irudi batzuk behintzat erakutsi dituzte. Sartuko naiz gauza bat utzi dazu berriro sustatura joaten. Zuen albistean. Hone buruzko albistean. Sustatun nago. Hori hain eze partekatzen? Edo ez da? Ez uste dut kendu naizela. Guain ez dugu ezarrik usten, eh? Ikusten, bueno, help me write a story, lehiotxo urdin horiek ikusten ditugu. Eta, bueno, pues, bueno, igual da, moztuko dut, baina hemen daukat ustez galdera bat fruitu lehor eta itxaski gabeko hiru platereko menua. Eta, hola, azalpen bezala dago, eta fruitu lehorrak da itxaskia gustuko ez dituzten sei lagunentzako hiru platereko menu bat posible da. Lehen platera barazki zopa glutenik gabeko ogiarekin. Plater beroa eta, orduan, ejemplo batzuk idatzita badaude bing.com horretan, bai. Baina nik ez du sinisten. momentuz ez dabe ez da inglesez ere. Eta euskeraz, itxura duka itzuli egin dutela. Hau da, inglesezko adibide bat itzuli dutela, eta ez da gauza bera marketing adibide bat hartu eta itzultzea. Bai. Gero, martxan dagoenean errezeta bat eskatzea ingelesez, eta kaso zerbait etorreko da, hori agintzen dutelako, baina beste gauza bada errezeta bat eskatu euskeraz, eta euskerazko txukun deskribatutako errezeta bat etortzea. Nien naiz fiatzen. Izatez, itxaron zerrenda dago honetarako ere, bai? Saiatu nintzen, eta euskarazko bilatzaile euskarazko bingetik, ni behintzat ez dut lortu, itxaron zerrendan sartzea ere. Orduan, zer da, hau, badago terminoa, vaporware ditzen dana, lurrinezko aplikazioak, ez? Eta, bueno, sasoi batean... Edo prototipo, esan denek, hori lortu nahi da, baino momentuz... Bueno, ba, prototipo bat erakutsiten duzu, baina ostrandetan adibide batzuk erakutsiten, baina faltsua dira. Eta susmoa dago, ez dakigula oraindik nola kombinazio hau. Iragarri dute bai Microsoftek eta Googleek, baina bilaketa hutsetik testu generaziora dijoan saltu hau bilaketan integratzea, ikusten dugunean probatuko dugu nola da bilen. Itxaron zerrenda hori zertako da, Luis Txo? Probatzeko? Horretarako, bai, nabila albistean, eta bai, sartu itxarote zerrenda, nori jartzen zun, probatzeko. Baina, bueno, sustatun bertan iratzi dugu, eta egia zen gauza probatu ardia daudenean.
promesa baten gainean zaila da juzgu teknologiko bat, ez? Claro. Bueno, bastante ausarta gara botatzen ere, halakoa ikustez probatzen dugunean ere akaso ausartegia gara. Bueno, baina espaldi baukagu, ba, taiz esango dugu, spoilerra eman dugu, oraindik ez dago, hori da tituluan jarri duguna, iragarreko dutena dutena, baina claro, bueno, claro. Pues gure berediktua da oraindik ez dago. Hori da, bai, bota Googleek eta Microsoftek bai, aipatu dutela, baino momentuz ez dagoela. Eta amaitzeko, Luistxo, hemen ziztu bizin pasatzea denbora. Bai, ez dakit funtzionatuko duen bideo bat partekatzeko funtzioak, vale. Baina utzi guzue segundu bat. Ados. Utzi guzue segundu bat. Telesailen inguruan hitz egin. Misterio. Bueno. Bai, telesail bat. Telesail bat, bueno, asamatua. Bueno, asartzera. Ezin dugu ezer gehiago kontatu. Bueno, laster. 21. mendeko telesaila. Bai. Pista. A ver, Itxe, hori saiatuko naiz, eh? Vale. Zerbait entzuten dugu? Bai. Ikusten alda? Bai, entzune bai oso oso baju, baina entzuten da. Bueno, basarrera da, baina guazen apiskata aurrerago. Vale. Bueno. Ingelesa entzuten dugu. Eta irakurtzen ari gara azpitituluak euskeraz. Bueno, eta hau nun da posible, Luistxo. A ber, soinua jaisten baldin badut, uste dut ikusten jarraitzen dugula, et, baina gure azalpena gainetik entzungo diala. Hori da. Bueno, Game of Thrones. Ari ginen ikusten hasierako musika hori ezaunen gozitzaien, eta orain kapitulo bat jarri dugu, 8. denboraldiko atal jakin bat, eta da, 20. telesailik ezagunena, segurazki, exitosoena. Bai. Hasi zan telebista HBO telebistaren produkzio bezala. Bai. Baina transformazio bat egon da streaming plataformatara. HBO bera ere streaming plataforma bihurtu da, lehen Ameriketan bakarri zegoena, orain Euskal Herrian ere arpidetzaz ikusten dana. Eta hau voluntarioekin eta itzultzen hasi zen, orain dela 2011. urtean, bertan tituluak euskaraz webunea orduan bat zegoen, eta lehenengo denboraldian argitaratu zen, eta gero halako tartekako denboraldi osaketa partzial bat zegoen. Telesaila bukatu zen 8 denboraldiren ondoren 2019. urtean, pandemia hasi baino pixka lentxoago, eta ordurako 8 denboraldi hoietan 4 zeuden euskaratuta azpidatziekin. Bueno, azkenengo 2023 amaieran o 2022 amaieran eta 23 hasieran beste ekin batek Euskal Encodings delakoak hau argia saria izan zen ez aurten baizik eta iaz. Eta haiek faltazien denboraldia elkarlanean, batzuk fanatiko batzuk jarri dira, euskaratzen, eta osorik euskaratu dute, Euskal Encodingsen ere badaude azpitituluak integratuta bideoan eta hola modu erdi piratan ikusteko, baina bestela ba, azpitituluak euskaratu egunean ere kargatu dira, eta 8 denboraldi, 60 esango dizutzen bat atal diran. 63. 63 atal, zeinetan erdiak berriak diran, orain gehitutakoak. Eta bueno, norbaitek maratoi bat egin nahi baldin badu asteburu osokoa bat eta beste atal. Eta bueno, pista batzuk ere ematen ditugu, fitxategia modu erdi piratan nondik jeitsi daitezkeen, eta horrekin sinkronizatu eta ikusi izateko. Bueno. Eta 63 atal, euskaraz... Bai, txukuni. Bueno, nik hola kontsumitze gustatzen zait. Bikoizketaren kontra ez dugu zer esango, noski. Baina, bueno, bikoizketaren produkzioa ere zaila da, profesionalazko behar dira. Azpidatziak, bueno, voluntarioen bidez ere lortu daitezke, kasu honek eta Euskal Encodingsen lanak erakusten duen bezala.
Hori da. Eta hori xe da, uste dut, bai, amaik eta Angelusaren ordua da, edo albiztegiena, edo albiztegiena, bai, bai, bai. Ba, eskerrik asko, Luisio, azkeneko informazio horrekin geratzen gara, Games of Thrones euskeraz ikusteko aukera badagoela, eta esan bezala, eskerrik asko, eta hurrengora arte. Datorren astean, txori gehiago akaso. Hori da, onda izan. Agur. Agur.